Ni gaur egun erabiltzen dut euskara nire bizitzaren arlo guztietan. Nire esperientzia ikan oso nahi izan da. Espero nona baino askoz hori divertigarria. Euskaraz niri eman didana da batez ere harrotasuna, ausardia. Tamara Delgado naiz, Nafarroko herri txiki batean jaio nintzen, herriberan, baina orain dela 7 urte etorri nintzen hona Gasteizera eta gaur egun hemen bizi naiz. Filologia bat ikasi nuen eta gero master bat, baina gaur egun merkatu batean baskariak saltzen lan egiten dut. Leire Etxebarria naiz. Pasadan uztailean amaitu nuen aurrezkuntzako gradua, hemengo unibertsitatean. Andereñoa naiz, argi dago, baina oraindik ez dut andereño moduan lan egiten. Hala ere, aritzen naiz ludoteka batean, lanean, umeekin. Nik egia esan da, bizitza oso eman dute euskaraz ikasten, bai ikastolan, DBH, batxilergoa gradua baita ere, baina behin nire gradua amaitu nuenean, konturatu nintzen nire euskara maila hobetu behar zela. Eta horregatik ikusi nituen hainbat aukera, baina erabaki nuen euskaltegi aukerarik onena zela. Izan ere, bertan eskola ordu kopuru pilo bat ematen ziren, hainbat ekintza euskaltegitik kanpo. Eta batez ere, nahi nuen zeozer motibatzen ninduena, eta horregatik pentsatu nuen bertan hainbeste ordu eman eta gero, inguru euskaldun bat eratuko nuela eta hori aberasgarria izango zela nire bizitzarako. Beitu, gaurko ekarri dudan argazki hau, niretzat oso berezia da, beti aurrak pilo bat gustuko izan ditut eta hauekin euskaraz hitz egitearen garrantzia ikusten da hemen nire ustez. Badakigu gaztelera ikasteko aukera dagoela edonon, baina euskara ez da zoritxarrez hainbeste tokitan entzuten eta behintzat gure ludotekan euskara da komunikatzeko hizkuntza eta horregatik nire argazki gustukoa dut hau. Nik gaur ekarri dut argazki hori, niretzat oso berezia delako, hau da nire klasekideak, eta hori izan zen lehenengo urtean euskaltegian. Ni hasi nintzen otsailean eta 2 edo 3 aste ondoren joan ginen sagarrotegi batera. Ni ez nekien ez nekien oso gutxin, banekien ez dakit, berdin zait eta lako gauzak. Eta nintzen eta nik ama, eta orain zer egingo dudanik, eta ez dakit, eta hasi nintzen zagarra da, eta hori, eta pixkanaka hasi nintzen hitz egiten. Eta egun hori saltu nahiko handia eman nuen, eta handik aurrera hasi nintzen beraiekin beti euskaraz hitz egiten. Euskarak eman didana izan da konfiantza neure buruan, ausardia lehen mintzatzen nintzen beste esparru batzuetan euskaraz egiteko, eta harro nago egindako prozesu osoarekin eta espero dut, badakit, ez dela hemen bukatuko eta nahiz eta euskaltegia amaitu ikasketa prozesua amaitutzat eman, badakit jarraituko dudala euskaraz mintzatzen, zabaltzen eta bizitzen. Nire euskarak gauza asko eman dit, eta adibidez euskarari esker nire bizitza erabat aldatu da. Lehen hori ez nekien eserrez eta hasi nintzen euskaltegian jarraitu dute euskaraz hitz egiten eta nabaritzen dut arlo pilo bat aldatu dituela nire bizitzan. Eta esango nuke euskararekin harrotasuna edo ausardia lortu dudala jendearekin hitz egiteko edo harremanak sortzeko, lehen oso lotzatia nintzen eta ez zitzaidan gustatzen jendearekin hitz egitea. Eta gaur egun hurbiltzen naiz jendeengana hitz egitera eta hori, eta nabaritzen dut etxean egongo banintz bezala. Abestia esaten duen modua negoak eman dit.